Koldo. Minutu bat aurkezteko ikastun elkartaren nortzuk etorri garen eta pizkata saltzeko zergatik joan ginen eta gero ja Agedarren eskutan geratuko dana. Bueno, alde batetik Belen Bastarrika gure lehen hezkuntzako arduraduna, Ageda jakin bezala Akibaren programako arduraduna eta ni neu ikastun elkarteko lehendakaria. Bueno, Rebeka ondo azaldu zuen moduan gure gizartearen kezka nagusia da, hau. Eta, bueno, guk pentsatzen genuen gizarte bezala aurregin behar badiogu gai honi, nola ez hezkuntza mailan eta horregatik, jo genuen eta ikusi genuen, Europan zer ikusten genuen eta egia esan da ere kezka hau guretzat ez da azken urtetakoa, baizik eta badatorrela lehendik ere. Eta, ezaguna da gure Europar bokazioa, azken finean gure erakundea Europar kooperatiba bat da, eta horra jo genuen, Europara ikustera, eta Europan ikusi genuena izan zen, Kiba programa honek emaitza honak zituela, eta horregatik harremanetan ipini ginen eta aurrera eraman, ez da. Eta mendik horrela, zuen eskuetan geratzen du. Koldok esan duen bezala, egunon denei, Koldok esan duen bezala, ja ez da oain Agedak azalduko du programa zertan datzan, eta zuk Errebekak egin dituzun hainbat galdera erantzungo dio zuzenean, baina guk ikusi genduen, beti esaten dugu, hezkuntza ikuspuntu hortatik, beti esaten dugu, ze ikasle mota lortu nahi dugun, ez? Beti gure profilari begira eta oinarrizko kompetentzi begira esaten dugu, elkarrekin bizitzen, norbere izaten, eta beti hori kontutan eukitzen dugun, eta bai urteta daramagu, bai adimen emozionala lantzen urtek generamatzan tutoretza, eskidetza eta programa desberdinak tutoretzan eta aurrera eramaten. Eta bai kezka geneukan, geroz eta kaso gehiago entzuten genitulako, behar bada ez berriak direlako, beti gertatu dira kasuak, eta baina azalaratzen ari ziren, eta giro honen ikaslez badago, ikaslez bada ondo sentitzen, konfiantzarik ez badauke, ez bada ondo egoten eta elkarrekin aritu bardan gela bateko giroa ez badauna, guk ja orkezka hortatik abietu ginen eta ja hasi ginen Kiba programarekin. Eta hor nun ikuste dut igual Agedak egiten badezu hori aurkezpena, pixka bat galderak egin dituzun beste bat galdera erantzungo ditula. Egun onden hori, Kiba programaren arduraduna nauzue, eta hasiko naiz apur bat komentatzen, nondi datorren programa hau naiz eta berak apur bat komentatu du. Finlandiako gobernuak 2006an ja Turkuko unibertsitatearekin adostu zuen programa berri bat, programa bat sortu behar zutela, eure finantziatuko zutela, baina programa hori egon behar zela oinarrituta bai ikerketetan, bai ebaluaketan, eta gainera hirugarren baldintza zen programa hori zabaldu behar zela herrialde osoan. Hiru baldintza horiek bete behar zituen programak eurek ontzak emateko, hezkuntza sailak, bertoko Finlandiako hezkuntza sailak ontzat emateko hiru baldintza horiek jarri zizkion Turkuko unibertsitateko adituei. Orduan horrela sortu zen Kiba, eta orduan oinarrituta dago, komentatu dituan hiru baldintza horietan, ikerketan, ebaluatu daiteke, eta gainera zabaldu daiteke ikastetxe askotara. Ez da leku batean edo bitan egiteko, baizik eta zabala, zabaldu daitekeen gauza bat. Orduan hori dana kontua edukita, Kiba sortu zuten, eta Kiba, apur bat hori da esan nahi duena, Kiusa amista bastaan, da bi hitzoien akronimo bat, ki eta ba, eta berez esan nahi du jasarpenaren kontra. Bai aldi berean hitz joku bat egiten dute, Kiba, finlandesez, besan nahi du atsegina edo gauza ona. Orduan hor, hitz joku horrekin jokatu zuten izena ipintzerakoan. Programaren buru duzue Kristina Samibayi, katedraduna, Turkuko unibertsitateko katedraduna, eta Elisa Poskipartadera doktorea eta ikertzailea, eta gero bere taldea. Baina horiek izan ziren programaren burua. Eta esan bezala, Finlandiako lehen hezkuntzako eskolen 80%an ibilia izan da programa hau, gutxienez. Orduan oso zabala. Zeintzuk ziren, edo zeintzuk dira programaren helburuak. Helburuak dira, jasarpenari aurrea hartu, prebenitu, gerta ez dadin, eta hor aritu horretan. Bigarrena, gertatzen bada
eta kontuan izan da gure ikastola edo gure ikastetxea edo horreri aurre egin modu eraginkor batean, osea, prebenitu baina gertatzen bada zer erantzun emango diogun horreri, zelan maneiatuko dugun hori, eta bi hauekin oso lotuta dagoena, noski, jazarpenaren ondorio kaltegarriak txikitu. Ez badira gertatzen, edo gertatzen badira, eta guk mosten baditugu, eta ez badira gertatzen, dudarik gabe txikitu eta desagertu egiten dira ondorio kaltegarriak denok oso ondo ezagutzen ditugunak, ondorio horiek. Odan hau ziren helburu nagusiak. Baina programa gauzatzeko eta helburu hauek aurrera ateratzeko, programa oinarritzen da jazarpenaren giza arkitekturan ditutako hori. Kristina Samibai izan zen hau asko ikertu zuena bere garaian eta teoria atera zuena, eta gaur egun jazarpenaren kontrako programa guztiak honi buruz hitz egiten dute eta honi ematen diote arrazoia. Eta esaten da, eskolan edo ikastolan gertatzen denean gehienetan ez da leku izkutu batean gertatzen, eta ez dira bakarrik biktima eta erasotzaileak egoten, badago jente gehiago inguruan. Orduan, hau da apur bat ikus dezakeguna gertatzen ari denean jazarpen kasu bat, biktima eta jazarlea edo, dudarik gabe, baina gero baditugu erasotzailearen edo jazarlearen laguntzaileak. Hoiek berarekin daude, bere lagunak dira, esku hartzea bebadute, baina normalean jarraitzen dute bestearen esanak eta dira bere taldekoak. Eta askotan, inkluso jazarleak esango die joan eta egin, eta horrek egingo dute. Horiei deitzen zaie laguntzaileak. Gero badaude animatzaileak. Animatzaileak ez dute esku hartze zuzenik, baina gertatzen ari denean, txalotu, irribarre, indarra ematen diote. Ontzat ematen dute gertatzen ari dena. Naiz eta esku hartze zuzenik ez izan. Gero baditugu beste ikasle batzuk, ikusle pasiboak edo deitzen zaizkienak, hoiei ez zaie gustatzen gertatzen ari dena, baina ez dakite zer egin, ez dakite zelan egin aurre, beldur dira, eta orduan bizkarra ematen dute. Eta gero, hori esan behar dugu, beti egoten da biktimaren defendatzaileak, prosozialak deitzen diren ikasleak. Ikasle hauek normalean badakite zelan lagundu, badakite zer egin, eta gainera neko estatus ona izaten dute klasean eta ikasgelan, eta neko apreziatuak izaten dira ikasle hauek. Eta gian horregaitik esku hartze zuzena dute bullying kasu bat dagoenean, askotan sartzen dira eta biktimari laguntzen diote, badaude ere. Baina, hau da apur bat aurkitzen dugun panorama, bullying kasu bat dagoenean. Orduan, kibak zer esaten digu egin behar dugula? Panorama honekin, hau da gertatzen dena, zer da egin behar duguna? Hau gelditzeko. Lehenengo gauza, biktima ez da aldatu behar. Biktimak eskubidea dauka izaten den bezalakoa. Biktima ez du aldatu behar. Hori da gure lehenengo premisa. Zer da aldatu behar dena? Ikusleen portaera. Hori da oso garrantzitsua. Frogatuta dago, ikusleen portaeraren arabera, jazarpenaren kasuak areagotu edo txikitu egiten direla, edo aurrera jarraitzen dute denporan, edo moztu egiten direla. Ikusleek kasurik ez badute egiten, bizkarra ematen badiote, eta gainera horrez gain, biktimari laguntza ematen badiote, erasotzailea eta bere lagunak motivazioa galtzen dute, erasotzeko. Zergaitik, hau probatuta dago, kasu gehienetan erasoa ez da erreakzio bat, baizik eta zerbait lortzeko egiten dute. Eta zer da lortzen dutena? Zentroa izan, besteak adi euki, besteak dira ikasgelako ikaskideak, eta euren tartean estatus bat lortzen dute, rol bat betetzen ari da, lehenengo gauza, erasotzailea eta bere lagunak, eta rol hori mantentzeko ikusleek ematen diote indarra. Orduan, eure aldatzen badugu hori, motivazioa jaitsiko da eta erasotzaileak utziko dio kalte egiteari, edo eraso horiek egiteari.
Baina ez hori bakarrik, biktima ez daldatu behar, baina bai entzuna izan behar da eta gure laguntza behar du. Entzun behar zaio eta lagundu behar zaio. Hori oso garrantzitsua da. Eta jakin behar du berondoan gaudela, eta jakin behar du lagunduko dugula eta entzungo dugula momentu guztietan. Eta gainera, erasotzaileari aurre egin behar zaio. Eta zean behar zaio, ez eigula gustatzen bere portaera. Eta ez dela onargarria bere portaera. Orduan, lau premisa hauek edo oso garrantzitsutzat jotzen dira kiban gutxitzeko erasoiek. Guzti hau zelan gauzatzen da. Zoren arte gongara teoria mailan. Guzti hau egiteko ze baliabide ematen ditu kibak. Kibak ematen dituen baliabideak dira ekintza orokorrak eta ekintza zehatzak. Ekintza orokorretan daude ikasleekin lantzen duguna ikasgelan. Badaude ikasgai batzuk eta ikasgai horiek lantzen ditugu gure ikasleekin ikasgelan. Hauek batez ere prebenitzeko dira, aurrea hartzeko. Orduan horrela latzen da. Gero daude ekintza zehatzak eta ekintza zehatzak eta jarraipen zuzena horiek dira, kasu bat gertatzen denean aurrez, kiba talde bat deitutakoa ikastola bakoitzean, gero bitxe egingo dut horri buruz, eta kiba talde horrek bere ekintza zehatzekin laguntza emango dio biktimari eta aurre egingo dio erasotzaileari. Eta gero jarraipen bat eramango du ikusteko benetan zelan doan kasua hobetzen ari den edo ez. Eta horbe gurasoak parte hartzen dute. Zer gehiago? Txalekoak ditugu. Txaleko horiekin, errekreoan, autobusean, jantokian, eskolaz kanpoko ekintzetan, nagusiak txaleko batzuk erabiliko dituzte, kiba zeinuarekin hemen, edo hori, eta zertarako da, balde batetik, ikasleek gogoratzeko kiba ikastola batean gaudela, horrek esan nahi du jasarpenik ez dugula onartuko, argi eukitzeko, horregatik zaindariak daude danak horrekin, eta aldi berean zaindari gogoratzeko kiba ikastolan gaudela eta bere lana dela adiegotea. Hor dauka bikoitza. Posterrak daude, posterrak dira ikastoletatik daude, pasioetatik eta txalekoak duten lan bera dute. Gogorarazi denoi non gauden, eta horrek zer esan nahi duen. Gidak, irakasleak gidak ditugu, eta gidak oso zehatzak gainera, eta hor daude ikasgaiak eta salduta dana, zelan egin behar dugun klasean, zeharik eta motak, eta hori. Gero PowerPointak nahi baditu erabili klasean edo ez, berez ikasleek ez dute materialik, eurek ez dute materialik, kuaderno bat dute, eta ez dago besterik. Eta beste gauza bat oso garrantzitsua nire ustez, gurasoen gida. Online dago gurasoentzat gida bat. Gida horretan, azaltzen zaie zer den bullyinga, zer ez den, apur bat bullyingaren inguruan gauzak, eta gero, zer egin zure seme-alaba biktima, erasotzaile, ikuslea bada. Ematen dizkiote hor, aholkuak eta zelan maneiatu apur bat egoera. Gero, IKT baliabideak, online jokuak daude, joku horiek gelan landutakoa indartzen dute, eta hori da euren lana, ikasleek erabiltzeko, erabili aldute etxean ere gurasoekin, edo ikastolan bertan, hori bakoitzak. Eta, oso garrantzitsua dena da, hori, sistematikoa eta oso egituratua dela programa. Sistematikoa, errepikatzen da, eta gero egituratua oso ondo eginda dago, eta sendo da orduan, zer egin, noiz egin, nola egin dena azaltzen du nahiko argi programak. Eta guzti honekin, eraginkortasunaren evidentzia sendoak daude, azaldu duzun bezala, ez bakarrik Finlandiatik kanpo bere emaitzak eman ditu programak. Orduan, hori programari buruz labur esan da. Orain apur bat zuen bidali zen idaten paperean ipintzen zuen harrera, garapena eta ebaluaketa, hor moztu nuen eta
sartu nuen apur bat zuen interesa handiko galderak. Orduan, Barrera ikastoletan, alde batetik, ikastolen elkarteak zabaldu zuenean, ikusten duzu ez, orokorrean zelako harrera eduki zuen, gero ikusiko dugu ikastola bakoitzean, baina ez 52 ikastola gaude, 18.000 ikasle gutxi gora bera sartuta daude programan, 800 irakasle baino gehiago, kiba taldea osatzen duten pertsonak 150, esan dizuet bezala, ikastola bakoitza bere kiba taldea dauka, eta bere lana, jasarpen kasu bat gertatu denean, horreri aurre egitea da. Hori da bere lan, ez dauka besterik. Aurre egin, kiba kasu bat gertatzen denean. Eta, badago horretan trebatua. Eta, 9.000 familia baino gehiago sartuta ditugu programan. Orduan, ikastolen ikuspuntutik harrera handia eduki zuen, orokorrean ikusita. Eurek ikastolen elkartetik zabaldu zutenean, hau dago eskutartean, zer iruditzen zaizue, etorri entzun genuen, ni ikastola bateko andereinoa naiz, honen arduraduna izatetik aparte, orduan ni behor egon nintzen ikastolaren izenean, eta interesa izugarria biztu zuen, ikusten duzuen bezala, erantzunagaitik. Orain ja pasatzen gara garapenara, zelan, behin onartuta da sartuko gara, zelan eraman dugun hau aurrera. Programa berarekin hasi baino lehenago, egin behar izan genituen hainbat ekintza esango dugu. Lehena, galdetegi bat, ja hasi baino lehenago maiatzean ja ikasle guztiek, 18.000, ikasle guzti horiek galdetegi bat bete behar izan zuten online, galdetegi hori Turkuko unibertsitatekoak zuzendu ez ikusi eta atera zituzten hortik euren emaitzak. Orduan hori ja izan zen hasierako rampa esango dugu, non geunden galdetegi hori jasarpenaren inguruan zen. Ikasleek zelan ikusten zuten, bere inguru guztia, irakasleak barne, gurasoak barne, dana. Orduan hori izan zen lehenengo gauza. Horren ostean, hori izan zen maiatzean, horren ostean, urria eta abenduren tartean gauzatu genuen formakuntza. Eta formakuntza hori 3 etapetan edo 3 modutan egin zen. Bat turkukoa, bestea ikastoletako arduradunei eta gero ja ikastola bakoitzean bertan. Orduan izan zen 3 momentu egon ziren. Lehenengoa, turkukoa, Finlandiara joan ginen 7 irakasle guztira, 4 egun eman genituenan, goizeko 9:00 arratsaldeko 5:00 egoten ginen, unibertsitatean, eta ez geunden gu bakarri, zegoen Letoniakoak, zeuden, zegoen Mexikoko jendea, mundu nazioarteko, 20 piku geunden, ez oso ondo goratzen zenbakia, baina, eta hori alde batetik. Eta gero, beste alde batetik, klaseak eman zizkigutenak eta Kristina Sami bai, eta jendea potentea eta benetan, eta bere taldea. Zelan baloratuko genuke esperientzia hau, oso positiboa izan zen, oso pozik itzuli ginen, alde batetik. Ikusi genuelako ez bakarri gure realitatea, baizik eta aldeko askotako realitatea, Mexiko barnen, realitate gordina dutena, Letonia, Alemania, oso interesgarri hitz egitea, beste Europako eta ez bakarri Europa, Amerikako ere, jendearekin eta euren esperientziak honen inguruan. Gainera, genuen jendea formakuntzan, kasu honetan eliteskoa kiban, barnean, eta gero oso ondo, imagina dezakezu, oso ondo antolatuta zegoen dana, zaindu gintuzten primeran, eta klaseak oso eraginkorrak ziren, egia esan da, praktika pilo egin genuen, esen bakarri teoria apur bat eta gero praktikara eramaten genuen dana, eta gehiago da egon ginen bertoko eskola batean kiba saio bat ikusten. Eraman gintuztenango eskola batera, ikustera zelan gauzatzen zutena, zelan egiten zuten, bertoko irakasleek eta bertoko umeek zelan lantzen zuten. Orduan, oso interesgarria ikustea zuzenean, zelan mugitzen ziren eurek ikastola zentroaren barruan eta dana. Orduan,
Bueno, hemetik ekarri genuen gure jakinduri guztia eta gure material guztiak eta dena. Eta esan zen, lehenengo oinarri sendoa, gero jarraitzeko. Gero, aur egon ginen zazpiak, antolatu genituen 6 saio eta 53 ikastola horiek 3 multzotan banatu genituen. Multzo bakoitzari 6 saio eskaini genizkien. Saio horiek, egon zan saio bat orokorra, programa zer zen, orokorra sakona, programa zer zen bere osotasunean. Gero ja, 2 unitate didaktiko ditugu eta unitate didaktiko bakoitzak 10 ikasgai, horien aurkezpena egin zen, hori ja beste saio bat, lehenengo unitatea, beste saio bat, bigarren unitatea, kiba taldea formatu genuen, beste saio bat zen kiba taldea bera sortzeko, beste bat izan ziren online jokuak, zelan sartu, zelan ibili ezagutu, umekin gero maneiatzeko, eta beste bat gurasoak. Hor, ez ziren egon gurasoak, baina bai saioa zen gurasoak, gero ikastola bakoitzak bere ikastolako gurasoak formatu behar zituelako honetan. Orduan, nortzuk etorri ziren saio hauetara? Ikastola bakoitzetik 3 bat pertsona. Kiba arduraduna, ikastola bakoitzak badauka kiba arduradun bat, eta kiba arduraduna da proiektu osoko ikastola barnean proiektuaren ardura duena, eta gero saioaren arabera etortzen ziren pertsona desberdina, lehenengo unitatera etorriko ziren, lehenengo unitatea lantzen denez, lehen hezkuntzako lehenengo, bigarren eta 3. mailan, horko 2 irakasle arduraduna, gehi 2 irakasle kiba taldera egin genuenean etorri ziren arduraduna, proiektuko arduraduna denetara, gehi kiba taldeko partaideak. Bakoitzera etorri zen behar zuena hor formakuntza zuzena. Eta ostean etorri zen ikastolan bertan bakoitzak bere ikastolan egin zuen. Dakit ondo azaltzen ari nahi zen. Lehenengo Finlandian, gero multzoka, eta gero ja ikastola bakoitzean barnean. Eta ikastola bakoitzean barnean egin ziren langile guztiekin, ez bakarrik irakasleak, danak lan egiten duten guztiak sartuta daude programan, eta egin ziren, izan ziren saio orokorra, unitateak, kiba jokoak eta kiba taldea. Hau egin zen langile guztiekin. Orduan beste 4 saio luze egin ziren ikastola bakoitzean. Eta horrez gain, gurasoekin. Gurasoi lehenengo bidali zitzaien eskutitz bat, esan ez kiban sartuta geundela, kiba ikastola bat ginela, eta horrek zer suposatzen zuen, eta gero deituak izan ziren biletara. Hori ikastola bakoitzak bere modura egin zuten. Ikastola bakoitzak bere modura egin zuen. Ikastola batzuek egin zuten orokorra, deitu lehen hezkuntzako guraso guzti, edo guraso guzti, eta beste batzuk egin zuten mailaka, monoria, bakoitzaren barne antolaketa izan zen. Eta hor gurasoi saldu zitzaien zer den kiba eta batez ere gida. Gida non zeukaten eta zelan erabili gida hori. Eta hauren implikazioa bilatu. Gero ikusi dugu badala funtseskoa, gurasoen implikazioa beste arlo askotan. Behin hori dena eginda, etorri zen programaren hasiera berez formatu gara danok eta benga, hasi behar gara, urtarrian, 3. astean hasi ginen. Egon zan kiba eguna deitutakoa, oso egun garrantzitsua izan zen jai egun bat, ikastola bakoitzak egin zuen bere modura, noski denok koordinaturi gaude, eta hori ideia asko atera ziren, eta gero ikastola bakoitza ideia horietatik hartu zituen berari hobekien edo nahi zituenak, eta garatu zituen. Baina bai, 2 gauza zeuden oso garrantzitsua ikaslei esan behar geniena. Kiba ikastola gara, eta horrek zer esan nahi duen, horrek esan nahi du bulinarik edo jasarpenik ez dugula onartuko inondik ere ez, eta bigarrena denon artean lortuko dugu. Denon artean lortuko dugu aurre egitea eta hau aldatzea, eta ikaslei ikusiarazi honen barnean baurek oso garrantzitsuak direla. Eta honen ostean 15 saio bat egiten dugu. Hau Finlandian aholkatu
zutena izan zen, 15 saio bat. Eta horrela egiten ari gara, emetik aurrera, urtarriatik aurrera. Ja bakoitzak bere ikastolan, saio bat egiten dugu 15. Ona heldu baino lehenago, ikusten duzunez, saio asko oraindik ez dara matxagu, ez dakit 7 saio edo gauzatu ditugu ikastoletan, saio horiek egin dugu ja ebaluaketa, ez gara bakarrik biltzen formakuntzarako, beti gaude interakzionatzen, badaukagulako plataforma bat, Moodle plataforma bat, orduan hortik jendeak galdera asko egiten ditu eta elkarrekin aritzen dira eta aritzen gara, ni hor nago, edo bestela zuzenean galdetzen didate, baina gehienetan hor ibiltzen dira bueltaka dudak, azken finean denok ibiltzen gara antzeko dudekin eta antzeko arazoekin. Eta horrez gain egin dugu ja lehenengo ebaluaketa presentziala esango dugu, etorri dira arduradunak, ikastola bakoitzeko arduraduna, egin ditugu betiko 3 multzoak, eta ebaluatu dugu apur bat orain arte egindakoa. Orduan hauek dira eurek esandako hitzak, berez datu zehatzik oraindik ez daukagu, hasi berria gara, nik esan aldizuet inpresioak eta nire ikastolan zelan gauzatzen ari garen, baina hauek dira eurek esandako, egindako saioetan eurek esandako hitzak, 53 ikastola horietako partaideak esandakoak, laburbilduz. Orduan, programa honi esker informazio ugari ateratzen du ikasleengandik, hori da gauza bat etengabe errepikatzen dena. Claro, egiten diren ariketak dira oso praktikoak, gainera gehienak elkarrizketetan oinarriturik daude, bai talde txikian, bai talde handiak, oso dinamikoak, orduan hor ateratzen da. Eta horri garrantzia handia ematen diote irakasleek, zenbat gauza ikasten ari diren ikasleengandik, eta entzuten eta hori. Saioak sarri luzatzen direla, ikasleak oso ondo daudelako eta mostea saia egiten zaie, kasu askotan. Saioak parte hartzea bultzatzen dutela, eta ikasleek hor daudela parte hartzen, danak lotuta daude. Ikasle gehienak asko inplikatzen ari direla, nire ikastolan ikusi dut eta gainera arazoekin ibili direnak, onartzeko arazoak dituztenak eta dira pos handiena dutenak, nik ikusten ditut, gaurki bat tokatzen zaigu eta pasioetatik entzuten dituzu, ondo, momentuz. Bai, lehenengo mailan egokitu behar izan ditugu apur bat ariketak eta, txikiak dira, ez daude ohituraturik halako ariketa motetara, eta orduan apur bat egokitu behar izan dira, bere zikila prestaturi zegoena, martxan egokitu egin behar izan ditugu. Eta bai hori eta oso garrantzitsutza diotzen dugu, eta hau da gure helburu bat datorren ikasturtetan da, gurasoekin lanketa. Eta gurasoi ikusiarazi egin behar diegu programaren izaera hezitzailea, ez dela zigortzailea, bere seme-alaba erasotzaile edo jarrera erasotzaileak baditu ere, hezitu nahi dugula eta ez zigortu, eta eurek ez badute hori onartzen. Eta eurek ez badaude gurekin bat eginez, zaila dela aldatzea jarrerak. Orduan, ere esan behar dugu guraso askok oso ondo onartu dutela, zer egin bat kasu ditu eta ipini dugu martxan, leku guztietan bezala, ez gara bereziak. Leku guztietan dituzte kasuak, baina guk tresna hauek ditugunez ja, bere ala pinpon hartzen dugu. Eta esan behar dugu guraso gehienak ondo erantzun dutela, baina, beti dago bainaren bat, hor ditugu batzuk, babestu. Badakizue batez ere jasartzailea bada, babestu. Orduan, hor bai pentsatzen dugula lanan denean daukagu lan handia, baina gurasoiek konbentzitzen hezitu nahi ditugula bere seme-alabak eta ezigortu, lehenengo gauza lehen hezkuntzako ikasleak dira, beraz hezitu behar ditugu. Eta, azkar batean eta labur bilduz, hau izan da nire esandakoak. Eskerrik asko. Ni bai ziberbullyinga dela eta komentatu duzuela, badakigu jazarpen mota asko daudela, eta programa honek jazarpen mota guztiak lantzen ditu. Baina oso argi duena programak da,
jasarpena bere osotasunean landu behar dela, eta bere osotasunean landuta ziberbullyinga jisten dala bai. Osea, ez dela bakarrik, ez duela merezi bakarrik ziberbullyinga bera lantzea, ze horrek ez du ematen besteak bezain emaitza onak. Eta hori badaude probak, orain 2015ean Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle batek atera ditu bere emaitzak, egin ditu, 572 edo ikasleengan ikerketa, eta atera zituen 2016an, eta esaten zuena zen, 9-12 bitarte horretan dauden neskamutien tartean egindako galderen araberaz, ziberbullyinga 12% jasotzen zuela, baina betiko bullyinga, betiko irainak, fisikoa igual gutxiagoa da, gehiago dira hori, irainak, kritikak, zurrumurru gaiztoak, eireki, materialak apurtu, izkutatu, guzti horiek, bikoiztu egiten zuten ziberbullyinga, kasuak. Uste du ziberbullyinga 12% ematen zuela berak, eta bestea bikoiztu. Orduan, hori alde batetik daukagu. Datuak dira, baina esanguratsuak uste dut. Eta gainera, Kiba berak hori da esaten duena. Eta hori, Kristina Samibaiek indara handia egiten zigun horretan. Ziberbullyinga garrantzitsua da, gaur egun ematen ari da, egia da heltzen dala zure leku pribatuenera, bestea ez dena heltzen, bestea ikastolatik atera eta bukatu da, etxera heltzen zarenean atea itxi eta bukatu da, ziberbullyinga, ziberbullyinga zaude zure ohean sartu eta irekitzen duzu telefono eta horbe agertuko zaizu, eta horregaiti da mingarria, baina bestea, orokorrean landuta eta mota guztiak landuta, ziberbullyinga bera egiten du, eta hori euren datuetan ikusten da. Eurek ematen dituzten datuetan, sartzen bazarete euren webgunean, hori kibaprogram.net baske, horretan daude eurek ematen dituzten datuak, zelan jeisten diren programarekin eurek hartutako datuetan, ikusten da ziberbullyinga bera egiten duela, beste bullying mota guztiekin. Orduan hori alde batetik. Lantzen dugu 15 behin saio bat. Egia da, esan dizuetan bezala, askotan luzatu behar direla saioak eta batzutan astero egin behar dutela, horrela eskatuta ikasleak ematen duelako horretarako eta gehiagorako dauden ariketak eta ateratzen duzun etekina. Baina berez, astean 15 behin, eta honekin, bai esan nahi dut, hau dela programa bat, ez duena murrizten beste programa guztiak. Osea, hau landu eta denbora usten du beste guztiak lantzeko ere. Horregaitik nik garrantzitsu ikusten dut. Ez du dana hartzen. 15 behin, eso posible da, eta gero landu ditzakezu beste 1000 gauza gehiago lotuta bizikidetzarekin. Eta gero, familia dela eta zer esango dugu, familia barruan ezin gara sartu dudarik gabe. Guk egin alduguna da, aholkuak eman, gure lanean aritu, behin eta berriro eurekin hitzegin, nire ikuspuntutik irakaslea naiz, eta hori da nire lana, familiekin kontaktuan nago etengabe, pazientzia hartu, eta hitzegin, eta alegindu, konfiantza izan dezaten gugan, eta guk egiten dugun lanean, Baita ere esan behar dut, eta egia da, naiz eta asko protestatzen dugu askotan irakasleak, familiak gutxi batzuk dira, egia da, gehiengoa ez da, gehiengoa esan behar dut, ez dauka daturik, holan zehatzik, baina nik nire esperientzean familiak gehienak gure alde daude, gure alde gurekin eta gurekin batera, gutxi batzuk dira, baina badakizu beti gutxi batzuk eraldatu egiten dute asko barnea, Eta gero bai, bakarrik komentatu, jasarlea ez dela izan behar etxean arazoak dituen ume bat, izan daitekela ume arrunt bat, hori azken ikerketak argi usten dute, eta ez bakarrik, arrunta esaten dudanean ume sintxo eta maitagarri, eta ikastolatik kanpo edo bere talde horretatik kanpo bere rola beste bat izan daiteke eta oso ume jatorra izan, batak ez du besteak entzen. Eta rol bat betetzen du eskolan edo ikastolan eta gian beste bat estraskolarretan.
Ezke hor ja dira talde rolak, eta hoietan bakoitzak dauka guk egiten duguna, talde bakoitzan berrol bat daukagu, nagusiak berdin jokatzen dugu, eta ikaslea gauza bere egiten dute, orduan, hori, jakitea, jasarlea, ume, guztiz, eta hori da begurasoi askotan esaten diguna espentsatzeko, jasarle, umea, jasartzen ari delako, bere seme alaba dela, monstruo bat, esitu behar dugu, umea jakin behar du, beste gauzetan bezala, eraman behar ditugu eskutik eta, eskutik, eskutik ez, joan behar dira bakarrik, guk hortentuz eta adibiliz, Eta bai komentatu bullyinga gauza badala eta harreman arazoak, beste bullying da harreman arazoa, eduki behar dituela bullying izateko, jasarpena izateko, sarri eduki behar dugula, dana ez dala bullying, dana ez da bullying. Bullying izateko izan behar du nahita errepikatzen den ekintza bat, eta beti bere burua defendatzeko zailtasunak dituen bati egiten zaio. Beti dago botere abusu bat, bullyinga izateko. Besteak diran harreman arazoak. Eta hor desberdindu behar da. Oso garrantzitsua da konturatzea horretaz. Biktimak ezin duela bere burua defendatu. Mila gauzen gaitik, baina ahulagoa da, edo psikologikoki, edo fizikoki, edo bere estatus ez da egokia gelan, orduan ezin du, nahiago du aguantatu. Eta hori oso garrantzitsua da, abusu eta botere arazo bat. Eta gero hori errepikatu behar dena, errepikatu behar da, eta nahita egiten da. Baldintza horiek bete behar dira, jasarpenari buruz hitz egiteko. Bestela hitz egiten ari gara, harreman arazo bati buruz. Bi pertsona oso harreman txarra oki aldute, baina gai badira biak ondo defendatzeko, gai badira eurek aurre egiteko eta hortik ateratzeko ondo, harreman arazo bat da. Hoie tratatu behar dira eskoletan eta ikastolan dudari gabe, baina beste trataera bat dutela. Eta, ja, usten dien nire kidei. Horre gelditu die beste galdera batzuk erantzuten, saiatuko naiz, eta gero Koldok osatuko du zerbait horre gelditzen usten badego. Aurten, 53 ikastolakin hasigia eta esfortzo ikaragarria egin behar izan dugu, garbi geneukan edozein programa, eta hori esperientziak esaten dugu, edozein programa ezartzeko ikastola baten, leku batean, sistemiko izan behar dela. Eta hortarako formazioan, denbora asko eskaini bartzaio, bai gero zabaldu barda ikastola barruan eta hortik abitu ginen ez, 7 pertsona bidali genituen Finlandiara, zoiek nahi gendun gero izan zitezela irakasleak, orientazio departamentuekin zerikusirik daukaten pertsonak, eta gainea gero gelan egongo direnak, baina 2 paper jokatuko dute horiek ikastolatako kiba taldekoak dira, baina horiek izan dira formatzaileak. Orduan, hor asko indartu nahi dut ideia hori, bestela deno dakigu plan asko eduki ditugu, bai zuek, bai ikastoletan eta plan bat benetan zabaltzeko eta benetan ondo errotzeko behar da sistemiko izan, eta sistemiko iristeko ikastola eta komunidade osora agerak esan duen bezala, gurasoen gana, langile guztien gana, jangela, bestea, gero ikastola barruan lana egin behar da. Eta zuzendaritza implikatuta behar dela, noski, horre baita ere beste baldintzaren artean esaten ziguten kiba taldean da ikastolan edo eskola bakoitzan hartzen den erabakia, baina implikazio zuzena behar dela, bai zuzendaritzatik eta kiba talde hortatik. Lehen hezkuntzan, bai hasigia, programa hori beraiek ere garatuta lehen hezkuntzan, zeukaten, guk esfortzu egin dugu, hori hasieran esan zuten behar bada aurten implementatzea maila batzutan, baina ja ageta eta talde horrek materiala ezagutu zunen eta esan zuten zergatik ez. Goazen esfortzu egite eta lehenengo 6. mailara. 2 unitate horiek, bakoitzak 10 ikasgai banatu dituzte, lehenengo mailatik 6. mailara bitarte landu ahal izateko. Eta 6. mailan adibidez, 6. mailan dauden ikasleak, aukera auki dezaten, ez programa osoa, baino bai ja indarra jartzea 6. mailako ez dezaten gutxi ikusi edo landu ja DBH-era begira. DBH-era begira, Finlandian bai ari dira pilotatzen,
pilotatzen eta guk bain ekainen beraiekin etorriko dira eta hori jakin nahi dugu guk DBH-en zebain lehen hezkuntzan behar bada prebentzio maila handia egiten da eta kasu gehienak edo ikusten egia DBH-en ematen direla. Orduan, bai hori implementatzeko asmoa daukagu eta ez bakarrik asmoa materialio edukiko ez bagendu ja ikastolatan hainbat pausa eman ditugu. Kibat taldean DBH-ko irakasleak egon ditezeban. Kibat taldea eman dan formazioa, orduan, nahiz eta material konkretu ez egon, lehen hezkuntzarako bai DBH-en ja eman da urrats batzuk. Eta datorren urtei begira, galdetzen zenuten baita ere, ikastolak guk lehenengo faseari ekin diogu, baino urrengo zabaldu nahi genduen eta ikastola guztitara zabaldu genien, eta bai iparralden eta bai falta diren ikastolak baia euneko espada, euneko 80 hundian zabaldu nahiko dugu. Hortan indarra jarriko dugu gauza bera egiteko. Formazioa lehenengotik, motivazio, formazioa eta implementazioa. Urratxoiek emateko eta ia dagoeneko hortan ari geha 72 ikastola. Egongo geha gutxinez, ia datorren urten gehiago espadira. Haur hezkuntzari begira, material zehatzik ez dago eta beraiek hori eman digute lehen hezkuntzarako. Haur hezkuntzari begira, bai lehen esan dugun bezala eta zuek ere azpimarrata duzue. Baldimak igu garbi ze ikasle mota nahi dugun, baino da zerritar mota nahi dugun, benetan herrian eragiteko, benetan gizarten daukaguna eta eraldatzeko, haur hezkuntzatik abitu behar dela ez, eta gukiaz, ja egin genduen daukagu haur hezkuntzako markoa deitzen dioguna edo, eta horren baitan, behin eta berriro eta hasten geha aurra begiratzeko modu hori, aurra hezteko, laguntzeko modu horretan, eta bai oinarrizko kompetentziak oinarri, norbera izaten garrantzia handia ematen zaio, haur hezkuntzan eta elkarrekin bizitzen. Bi kompetentzio horietan, oinarritzen geha gure hezkuntza guztia. Eta programa inplantatu ez, baina gure markoan bai hartzen dugu. Irakaslei begira, zuk aipatu duzu irakaslei begira, bai gure gain eroitzen dana ez, badirudi gu konpondu behar dugu ladana, baino familiekin batera egin behar dugu, hori garbi dago. Irakaslek badaukagu gure papera, tutore baldimazea gehiago, oraindik, eta baino hori ez da, zuk egingo duzu, ikastolan edo esparru horretan dauden, edo momentu horietan dauden, lanketa bat egingo duzu, baina gurasoekin eta familiekin bat egin behar da, eta posible balitz, beste komentatu duzuen beste horretan ez bakarrik familien, gure mikro gizarte horretan ikastola, estraskolarrak eta familiekin lan lan egiten, baina bai ikusten dugu herri mailako nahi bat dago, ze ikastola batzuk eta hori galdetu ziguten, estraskolarretan aritzen diran igual monitore batzuk, aritzen dira herri mailakoan eta bai interesa dago, baitere hainbat herritan ja interesa saldu dute, jasotzen dezu informazio hori zergatik ez, hor daukagu beste puntu bat. Momentu honetan guari geha ikastola esparruan familiekin hortan. Eta gero hor sare sozialen inguruan arrazoia daukazue gu jarraitzen egitea DBH-eri begira gehien bat, DIECOM IKT profila, hor dago programa bat Europa mailakoa, eta aspektu bada seguritatea. Ikaslei ez bakarrik erakutsi dispositiboen erabilera edo ez erabilik gelarako, baita ere sozialen erabilera eta hori ja sartu dugu programatan ikusten dugulako oso importantea dela, ze gaur egun dana daude Instagramen, Twitterren, Facebooken eta hori, eta hor segurtasun puntuari hor lanketa berezia eskaintzen dugu. Badakit ez diurrenik beste galdera batzuk editu direla hor, baino koldok igual. Bai, azkenik, pizkatera entzuteko, hainbatek galdetu duzue, zergatik ez da
zabaltzen ikastetxe guztietara eta bereziki zergatik ez da zabaltzen hezkuntza publikora, biztan da horretarako guk ez daukugula erantzunik, azken finean ikastolen elkartea gara, baina bai nahi genuena azpimarratu da Turkuko unibertsitateko ordezkari gurekin egon direnean, Euskal Herria etorri direnean, guk errestasun osoak emon diegula bai hezkuntza sailari, bai beste hezkuntza eragile beraiekin harremanak izateko, eta egia dena da, hori publikoki ere esan da, hezkuntza sailaren altik behintzat harreman horiek egon direla. Beraz, gure aldetik, printzipioz egon direnean, ez dugu ipini inungo arazorik izan behar duten harremanak izateko, beraz, zabaltzea edo zabaltzarera beste batzuen ardura. Egia dena da guk behintzat nahiko komplikatu, ez dugula ikusten bereziki errez gaur egun daukagun hezkuntza publikoaren, gure hezkuntza publikoa duen ezaugarriak kontutan izan dauda oso zentralizatua, oso burokratizatua, olako sistema, olako programa bat aurreratzea guk pentsatzen dugu ez dela erreza. Nik uste dut, amendik itxira lege aurrera badoa, edo akordio aurrera badoa, publiketasun berri bat aurrera eramaten badugu, pizkat ikastetxen autonomia bultzatzen duena errezago izango dela. Kontutan izan Finlandian, olako zabalkunde izugarria izan badu ere, nire ustez ere hori badago horren atzean. Finlandiako hezkuntza sistema du ezaugarri nagusi bat da ikastetxen autonomia, hemen ez bezala. Orduan, nire ustez hori erraztuko luke asko hori aurrera eramatea. Gero gainera kontutan izan, gurea urtarrilean martxan ipini genuela, baina aldez aurretik urte eta piku egon garela hau martxan ipintzeko lanketan, beraiekin harremanetan. Orduan, guztia aurrera ipintzeko, urtarrilean, zabalduko dugu, baina atzean badago lan eta denbora asko guzti hori aurrera eramateko. Eta gero bai, kostea eta akordioa, hor gauza bat esan behar dugu, Finlandiarrak horrelakoak dira, eta konfidenzialetasuna da, beraientzat gauza sakratua. Ja adibidet, bezala, inkluso logoa erabiltzeko, eukidoguz beraiekin, olako ikamikak, eta orduan ezak izan da, akordioaren zati asko, konfidenziala gara, egia, amengo parlamentuko komisio honetan esango bagenu zeintzu diren, baina bai, pizkat esan dezaketena, kostearen ikuspegitik, ez dela beste munduko kostea, ikastolek balantzan ipinin dutenean gauza bat eta bestea argi izan dute proiektuarekin bat egitea, inungo ikastolarentzat ez da izan sama ekonomiko bat, egia da nada, guk uste dugu, egin dugun akordio edo lanketa horretan geratu dela, presio on bat, baina egia dena da, ulertu idazue, konfidentzialetasun horren arabera, akordioaren zenbait elementu, ezin dugula esan, behintzat, olako publikoa den, olako komisio batetan. Benetan, guretzat harrigarria izan da, Finlandiarrek konfidentzioen kontuarekin daukaten, orduan, erantzun posible duguna akordioaren inguruan. Eskarrik asko, orain Rebeka Ubera, ez daukazu galderarik, Bengoetxea Andrea Badoa, vale, Elkarrekin Podemos, ez da. Galderarik ez daudenez, mila esker bai Ageda, bai Kondobika, baita Belen Bastarrika, hona etortzeagatik eta Kiba programaren azalpenak emateagatik. Espero dugu beste batian ere, etortzia, jarraitzea ikusten, nolako jarraipena duen eta ze ebaluazioak egiten dituzuen. Mila esker.